Gaztelun atseman dugu baginakien egiskak gotortu bat bazela, eta bertan zundaketat egin dugu arresiaren gainean, eta atseman dugu, argizko arresi bat atseman dugu, materiala puskainit, ceramikak, mineralak, eta burdin puska batzuk ere bai. Bai, alde batetik erakusten duena da bertan bazela habitat finko bat, hau da ez zela noizbehinkako leku bat, baizik eta garai luzetan zehar bertan bizi zirela. Gero ikusi dugu baita ere, bazudela aktibitate batzuk metalurgiarekin lotuta, adibidez, sutondo bat atxeman delako bertan. Eta aurkitutako ikatzek ere eman digute karbono 14arekin datazioak egiteko aukera eta Kristo aurreko lehenmendeko garaira eraman gaituzte. Bueno, ondorioa ateratzen dena da ikertzen jarraitu behar dela, xerkatzen jarraitu behar dela. Oraindik ere gure iragana guti ezagutzen dugu, bereziki garai interesgarri honen inguruan, Burdinaroaren eta amaiera eta erromatar garaiaren hasiera, ze harreman badiren iparraldearen eta hegoaldearen artean, hori dena ikertzen jarraitu behar dela, eta hortan ariko garela.